Maxim Diribarn, 30 urteko bardoztarra, Errobiko Ibarraren sindikatuko langilea, erreken garbitze 3. egunean parte hartuko duena igandean. Entxeatzen gira ere hemengo jendea sensibilizatzea gure erreken kalitateari buruz. Dugu eskualegian ala ere bazterrak ongi zainduak dira, eskualegia edera da, Errobi bazterra ere, baina zikinak badira, noiz nahi ikusten dira. Bai, urrundik autoz pasten girerarik Errobi baten gainean ikusten aldugu aski garbia dela, baina so egiten malin badugu urbilagotik, ikusten aldugu atxematen alditugu hainitz ondakinak. Zuaizetan diren plastika horiek aldasketan eta horiek lana ematen dute? Bai, biziki bizlanena, zenta botatzen balin badugu plastika uran hainitz zati egiten ditu. Zaila da dena biltzea, baina entzatzen gira ere hainitz biltzea. Atxematen alditugu autoko errotak eta burdina hainitz, hotzgailuak. Ikusten duzu hemen ustaritzen bazter paregabeak ditugula, Errobi ibaia zinez edera, baina hau zaindu behar da gehiago, eta hortarako egun bat hitzordua igande hontan. Bidarrain, urbizia kirol enpresan, jaften enpresan, eta izanen da goizeko 9:00. Garbituko dugu gutxi gora bera kilometro bat, hasiko gira Azkarate eta Izpura artean, eta bukatuko dugu gutxi gora bera hortza izen. Hainitz onakin badira urbazterretan, beraz bai besoak behar ditugu. Eta hemen lan egiten delarik, bi lan egiten dira, ze batetik erreka garbitzen da, baina itsasoa ere bai, ze gero hemendik bertzenaz plastika guzi horiek eta itsasora doa, egun batez. Ondartzan ere, atxematen alditugu gero onakin hainitz. Beraz, edo nun, edo zen gisaz, untsa da garbitzea, eta garbitu behar da. Hitzordua igandean 9:00 Bidarrain.